I'm an alligator. I'm a mama, papa calling for you. I'm a space invader. Musika mundutik dator, zen ikasi nun argazkik egiten kontzertutan. Eta erakusketa honen mamia ere, hasierako mamia, izan zen musikari batzuk aldentzea eszenatokitik eta beraiei erretratuak egitea, ez? Badaude musikari desente, baina aparte daude margolariak, antzezleak. Dena daude analogikoan eginda eta dena daude eginda 6x6ko pelikularekin. Argazkilaritzan denbora hitzak berak ere zentzu asko dauka, ez? Prozesu hau erabilita egiten dudana denbora hori luzatu, ez? Nik egiten badut gaur argazki bat, adibidez kopia lortzeko pasa daitezke 2 hilabete, 3 edo 2 aste ez dakit, ez? Denbora horrek niri ematen dit gozotasun bat, ez? Osea, beti nago desiatzen, hor dago, ez? Prozesua da. Erretratu bat egiteko eraman behar duzu pertsona zure estudiora, edo berdintzat kalean baldin bada toki konkretu batera, zu daukazulako idei bat, eta idei hori junda mamitzen, ez? Ez da egun bateko gauza. Ni gelditzen naiz pertsonekin, esplikatzen dien ere ideia, esaten diet nola nahi dudan egin gutxi gora bera erretratua, eta gero aparte ere esaten diet beraiek ideiren bat baldin badaukate, landu dezakegula, ez? Ari nintzen musika taldeen beste argazki erakusketa bat montatzen Astran Gernikan egun batean, eta ikusi nun justo eszenatokiaren alboan sekulako pintada eta jartzen duen zubarik ez dau. Eta ja ni ari nintzen movida honekin buruan, esan nun, jazta, ez? Hau ja da seinalea, ez?